Mark naiz eta aurtengo landarteko edizionean egingo dugu mediazio lana, Ane Ibañez eta biok egingo dugu. Eta, hasten ari gara prozesuarekin eta, momentuz zalantza guztiak airean dira, baina, lehenengo sentsazioak oso onak izaten ari dira. Eta, aintzinean dugu bidai bat, eta, txekatzen ari gira bide ezberdinak, eta, badakigu, luzea interesgarria izanen dela, gauza unitz pentsatzeko atxamanen ditugula bidean, baina, gure ustez, aukera polita bat dela, baita guretako, baita parte hartuko duten eragile guztiendako, berpentsatzeko edo beste maneran ikusteko gaur egungo landaremoaren egoera, nun dagon, eta ekoizpen kulturalatik zein aukerak edo zein bideak hartu ditzakegun ekarpen txiki bat emaiteko garapenari buruzko hausnarketan. Eta hori, hasten ari gara, eta ziur gira 3 hilabete horietan gauza unitz ikasiko ditugula, eta bukaeran ikusiko dugu, baina ziur naiz mereziko duela prozesua.